Grabatzen ari garen unean, eguerdiko 12:54 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den buruz buruko txapelketa nagusiko, final laurdenetako ligaxkako, hirugarren asteburuaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu. B multzoko bi norgehiagoka jokatuko dira aste honetan, bata gaur Iruñeko Labrit pilotalekuan, bestea bihar Zumaiako Aitzuri pilotalekuan, eta biak ala biak bere biziko garrantzia izango dutenak. Lehenengoa gaur Artolak eta Lasok jokatuko dute, biak ala biak joan den astean irabazle izan ziren, eta honen bestez hemengo irabazleak gaur irabazten duenak alegia aurrera pauso handia emango du final erdietarako. Hemen Laso irtengo da favorito, aurrekoan oso sentsazio onak utzi zituen Peio Etxeberriaren aurka Lekeition, lehen da biziko tantotik partidan oso sartuta ikusi genuen, sakearekin asmatzen, eta Iñaki Artola ere fresko ikusi genuen Aitor Elordi handi baten aurka jokatu zuen, eta azkenerako partida apur bat zaildu ere egin zitzaion alegiako aurrelariari, baina partida irekia izango da, baina horixe, Lasoren aldeko joeratxoarekin, Laso oso bizi ikusten dut, defentsan ere oso fin, aurrean tanto amaitzeko garaian ere, Artola ere alaxeari da, baina Lasok nik uste azken urte hauetan irabazi duela buruz buru duen prestigio hori. Eta bihar Zumaiako Aitzuri pilotalekuan jokatuko dute, Elordik eta Peio Etxeberriak, hemen bientzako ezinbestekoa izango da irabaztea, gaurko partidari begira noski ere izango dira biak ala biak bihar zer egin behar duten gutxi gora bera ikusi ahal izateko, baina biek xedea irabaztea izango dute noski, punturi gabe baitira, aurreko jardunaldian galtzaile izan ziren Elordi Artolaren aurka, Peio Lasoren aurka, eta hemen Peio Etxeberria irtengo da favorito, baina partida irekia ikusten dut. Aurrekoan Elordik iruditzen zait oso maila ona eman zuela Artolaren aurka, sakeetik hasita gero tantoak amaitzen eta bizitasun handiarekin ikusi genuen, boleaz eta oso ongi mugitu zuen pilota, eta esango nuke aurtengoan askoz ere askeago jokatzen ari dela, ez behar bada aurreko urtean txapeldunaren presio horrekin eta abarrezta sekula erraza izaten pilotari batentzat kamiseta gorri hori urte osoan zehar eramatea, eta lehengo urtean ez zuen momentu honean harrapatu, aurten ere eskuetako arazoak eta abar izan ditu, binakako txapelketan ere sufritu zuen azkenerako, baina gerora iritsi zen momentuan buruzburukoan ongi sartu zen, lehenengo partidan Senarren aurka sufritu zuen asko, baina gerora oso ongi ikusi dugu. Elordi Artolaren aurka partida handia jokatu zuen, ataka estuan jarri zuen, eta Peio berriz oso sentsazio honekin dago, fresko ikusten du, lehengoan egia Lasoren aurka pilotek eta esango nuke berari etziotela asko lagundu, baina bizi dago, kolpez ere askoz ere luzeagoa da gaur egun, eta hor Elordik asko sufritu dezake. Peiok ezkerrorman pilotak gurutzatu eta mugitzen badu, hor Elordik asko sufritu dezake. Hauxe beraz, uste duguna, gero Laso eta Artolak jokatuko duten norgehiagokaren analisia izango duzu.